Gaur lehen aldiz, zuen lagunaren pilota partidua ikustera joan zarete. Partida amaitzen ari da eta oraindik ez dut tanto bakar bat ere egin. Gaur lehen aldiz, beraien lagunaren pilota partidua ikustera joan dira. Partida amaitzen ari da eta oraindik ez dut tanto bakarra ere egin. Nire laguna apoiatzen dut, gogor fuerte eta beto, baina gaurkoan hau ikusita, harrituta nau kompleto, ez da kapaza tanto bakar bat, ondo ere egiteko gubiok bera, guk ere berak jokauko gendun gubiok berak, baino asko zeo beto. Gure laguna pelota jokun, genun kristorena klaro, 15 huts galtzen dijoa eta partida akabo, jokatzeko nork deitu ote du, iruditzen zaita raro, baina nik ere egingo nuke lagunak baino gehiago. Bega ordoa, aldu moduan, eta alduenen kaxa, markagailua ez da ordea, zerotikan ere pasa, ta ikusita dagoen maila, degula oso eskasa, joka dezagun zeren hementxe, irabaztea erraza. Egia esan gure lagunak, partida nahiko zail dauka, bere aurkariak denbora oson, egiten baitio zaunka, baina nik beñat ja aurkitu dut, partida hontan kriston mauka, 200 euro jokatu di.